Gatibutarrak Hernanin daude. Emanaldi berezia dute herriko musika bandarekin. Hernaniko musika bandan 150. urteurrena dela eta Gatibu gonbidatu gaituzte jotzeko bereekin pare bat abesti. Jorge gure perkusionista orain berarekin egongo gara, ze Jorge Hernaniko musika bandan jotzen dugu. Bai, zerbait berezia egin nahi zuten egun honetarako, da, bueno, aukera hori egon zen, da, zan gero, bueno, inoiz ez dugu horrelakorik egin, banda batekin edo lako historia batekin, da, probatzearen. Gauza kuriosoa da polita, Jorge anaiak Robertok egin ditu moldaketak bandarako, eta orduen atzo entzaiatu genuen lehengoz, bereekin, da oso ondo dauz. Ales, bueno, bakizu askotan badauzka beste zereginak, da gaur badau Donostin uste dauela, ezta? Kickboxing edo baletudoko belada bat aurkezten. Belada bat dau, da speaker moduan joan bide. Jorge, bitxu, hor dau Jorge. Tito! Bitxu. Ze motel? Zer nahi zu? Nik gure, mesedez. Nik Coca-Cola batxe. Kontzerturako gaz guztiak montetan daude eta bakarrik soinu proba garatzen zaigu, ara jotia eta probazioa bandakin. Montaji da, flipeu inot, Politia da. Politia da. Dela 17 urte nik bandan jotzet eta, bueno, noizbenka laguntzen diet, gauz bereziek egiten eta horrelako gauzak egiten, kontaktu berezik eta horrelako gauzak. Nik klasiko ikasi nuen, perkusio klasikoa eta orduan orkestetan eta aritzen nahi. Hauek crack bat da, jotzen du Euskadiko orkestan eta, bueno, are hobeago, Bilboko orkesta sinfonikoa. Are hobeago. Nuki askotako orkestekin. Gu Gatibuko orkestarekin, jotzen dugu. Badakizuten noiz etorriko dien besteak edo? Mikel eta Arkaitz ontxe deitu dabe, da hor dauz ja. Da Ales ez dator zendik proba. Amarrak arte edo ez da etorko. Ja gitxaneaz da dauan. Ze kickboxingen horretako? Kickboxineko belada bat egin dau. Baina ez dara soinuko programa etorriko, ala? Ez dator. Bueno, hobeto, ezta? Igual... Bueno, igual bai. Faktor sorpresa. Bai, denetzako, faktor sorpresa. Bai, Alesek batzutan egiten ditu olako beladak, da... Honena berari galdetzi izango da. Donostin aurkituko duzue. Gatibu taldeko arima, Alex Sardui kickboxing norgehiagoka batean esatari arituko da gaur Donostian Hernanin kontzertua egin aurretik. Beste guztiek Hernani dauzun artien ni hona dator. Gaurre Donostine atano 3. dau belada bat, eta da apurbet kickboxing egaz, apurbet deporte de kontakto esaten dana, ez da? Eta nik guztetik atorako etortenaz, da gauze bat speakerreikie beti guzti izan jatena, txikitzuten nausizia bako goratuko dabe, boxeoa gotezela telebiztan, eta nik boxeadorari baino beti speakerrari behiuten etzen, ez da? Speakerlarretan, dago hemen elementu bet, Borja Mendiozozen ditzen dana kontrolen da, bena, guasuntu guztiek kontrolen da, bena, ez da? Eta bere neskiek gure jarraitzaile da, ez da, Gatibun jarraitzaile da. Eta komentetan bat abesti egar esantzen, deitu gara seria, esaten zuen da, bueno, deitu justan eta aixi izan nire degute da, Borjarek kontaktu hona, rollo hona tope gendun geure hartien, eta handik aurrera, aurkeri da benien ekin guz, bueno, nire guzti behiat, eta berabe guztora gau lanak azantza, eta bueno. Musikaz aparte, hori momentuen ez dugu beste lehen biderik, eta bueno, urtik diri ja apurbete peliken gauzena bai musikuek apurbete dignidadea apurbaz biziteko aukeri izeteko, ezta? Eta, bueno, bizin bitartien baloko gauzek egiteguz, gauze asko mobiten da musiken munduen bebai, igual Euskal Telebistak aukeri emosten bebai beren sasoien, eta, bueno, egonaz beste guzu batzuk egiten, aukeri emoten da bebai nobera planteamentuek eta nobera bizitzeko arloak jorratzeko, ezta? Jolastu egin nahi dut, aprobetxe momentue. Speaker edo abeslari bizi guztetik atez. Bai speaker moduen berbain eta bai kantau, ez? Nire musiko munduan nire ametza izango leitxiko momentuen apurbete euskal musikuek dignidade apurbategaz bizi izeti, ez da? Errespeto bat eukitie eta jentie pentsetie jaz, eta la afizinio bat. Konsientzize bideu gentiek hau ez da lain erreza, musike munduen mobiduen bidala, eta borrokatuz, bai, atalan artien, kondizio digno batzuk ipinti guzen, eta, bueno, bat egin dugun, ez da. Bueno, gente, hau aztera doa, gero Hernani de Juan Biot, osake, gero ikusko gara, bale? Venga. Begizak itxite, sentitzen dut,
Arratzaldean guztioi, buenas tardes, bienvenidos a todos. Gaur, borrokatzera gatoz, eta borroka izango dugu nagusi. Atano irugar frontoi honetan, gaur pilotarik ez da izango, baina bai golpeak, golpearen ekoa. Ongi etorriak beraz, gaur gabaz, disfrutatu, eta aurrera, Araz! Garmendia! Afaltzetik gatoz. Ondo afaldute gauz, bai. Puta madre. Oso. Bueno, bain kontzerturantza goaz, ja hasita dau. Eta guri tokateako 11:30 nahiko puntual doala esan dozkue. Esan dozte opei eta gero gare lagu. Opei. Eta ez dakigu gehiago. Egin dugu talde bezala soinu proba bat, gero banda guztiarekin, da... Egia esan ondo egon da. Hombre, desberdin da zure ondoan entzutie beste 40 pertsona, ezta? Indarra handia deko, da beste melodia, beste instrumentuek. Gaur jende asko dago hor, entzuten da jende asko dauela, da orduan gogoeka zoi ez, ezta? Normalien jente nagusi joten dela desarritxe aurrien, ba, etiko kanta sarrak eta entzuten. Ba, karo, entera diz, ba, hori, gatibu bezotzen dagoela, eta horren ba... Da jende gaztia gongo dela, ez? Naiz eta kontzertu pilo bat emondari horrek nervizioak beti deuz hor. Gure ametzetako kontzertua izango litzeke Euskal Herritxik kanpo joti edozein lekuten eta jentie Euskal Herritzen dekogun besteko arreri eukitxie hizkuntza oztopo bat izen badik hori izango zan gure ideala, niretzat duintzen neuri hori izango zan. Goratzen az duela 2 urteko Bilboko jaietan soinu proban geundela. Ari nintzen ni baterize probetan, da batean etorri zan tipo bat, eta esan ez. Gelditu barzari ja soinu proba gelditu bide, da ze arazo dago, hau da gure soinu proba, ezta? Ez, horra aurrien, guen jeinen gonden joteko, da horra aurrien Azkuna alkatea bizi da siesta botatzen dau, da gelditu barzari, todos. Ke? Osea, ez genuen sinesten, osea, zane surrealista. Hale, ze ditxukotzat, ia nun hosti dauen, ze... Ez da nik heldu bada edo zer. Zer? Hor zauz? Venga, ba, ontxegoaz, bale. Bagoaz, ja? Bai. Aurrera bolie, bazen jotzen. Batxa! Zelan joan da... Ondo, bolillo. Y a ver, se la probien. Ondo, de puta madre. Bai. Ondo, bai. Garbi, bajutxu bajatu ingarazko. Hernaniarrentzat oso berezia da gaurko eguna. Aurki izango dira gatibutarrak taula gainean eta urduri dago Jorge. Erantzukizun handia da herriko bandarekin bere herrikideen aurrean jotzea. El grupo de rock Gatibu ha hecho hueco en su... Ezagutza aldezu eba. Hernanin eta musika banderekin egiteko alegina egin du Gatibu taldeak. Eskerrik asko gurekin gaur hemen izateagatik. Zuekin Gatibu eta Hernaniko musika banda. Gozatu! Gabon guztiz hori, eskerrik asko, plazera hundi beda zuek asegotik. Mi esker, benetan.
gehiago nahi doteta igon volumena gorputzek eskatzen dut bai martxa martxa ban ban txiki ban ban vuelta da vuelta eman ban ban akabu bako dantzan dantzaka Hernaniko jaien atarikoari rock doinuak jarri dizkio Gatibuk. Urrengo hiletan beste herri askotako festak girotu beharko dituzte Alexek eta konpainiak. Arrakastarik handiena opa diegu.